Bai. Arratsalde on dizuela pilota zaleok. Arratia Nerbio eskualdetik. Zeberion gara gaur. Udara CaixaBank lehiaketaren 11. jardunaldiko partidak ekarrita. Eta jende ere ekarri du gaurko jaialdiak. Bazkaria dezente luzatu omen da bertan, baina badator apurka-apurka zalea pilotalekuaren barne aldera. Eta partida honetan hemendik hartuko den pilotari batek jokatuko du Ainhoa Ruiz Infantek, urdinez, Irati Zabala lagunduela, Jera Iturriagaren eta Naroa Agirreren aurkariko dira. Ainhoa eta Irati, zer ematen digun partida honek. Bi partida besterik ez zaizkio geratzen sailkapen faseari. Eta azken bi partiden atarian, Katramila handi xamarra dago sailkapenean. Sailkapen buru dira, 3-3 irabazita Jera eta Naroa gaur gorriz ikusiko ditugunak, puntu kopuru berarekin, 3 garaipenekin beraz. Baita Natale Aranburu eta Maite Mujika ere, 3. postuan dira. 2 punturekin, 3 jokatu eta 2 irabazita Ainhoa Ruiz Infante eta Irati Zabala. Lautik 2 irabazita 4. postuan Maili Barrokal eta Oiana Orbegozo. 5. postuan 5 partida jokatu eta 1 irabazita Eneritz Zarrieta eta Hemendiguru. Eta lehendabiziko Laurek jokatu eta orain arte bat ere punturik pilatu gabe. 6. postuan Andre Aldaregia eta Leire Galeano ditugu eta azkenengo 2 partidak falta direnez. Eta ligaxka fasea beste txapelketa batzuetan baino laburragoa denez. Puntu bakoitzak garrantzia du eta ea bada gaur ze partida ikusten dugun. Gorriz esan bezala Jera Iturriaga eta Naroa Agirre gaurkoan, urdinez aurkari Ainhoa Ruiz Infante eta Irati Zabala izango dituzte eta laster dira jendaurreko aurkezpena egitera joatekoak eta denbora gehiagorik galdu gabe aditua agurtzera pasako gara. Gaurkoan komentario honetan hemen Maili Barrokal izango dugu. Arrastion Maili, partida polita berez paperaren gainean jarrita behintzat hemen Zeberion izango duguna. Bueno, Arratsaldeon Unai, bai, ikusten da partio polita daukagula hemen, 2 bikote aurre. Eta, bueno, ikusiko zelako partio irtetzen da, baina, bueno, espero da partio polita eta gorra irtetzen, eta, bueno, aber zeinek irabazten da ben. Txapa dantzari, Leon Castilloak azkenean kolore urdina agertu du. Eta beraz, Ainhoa Ruiz Infantek emango dio partidari hasiera. Liderrak batetik. 4. ditugunak bestetik, 3. ditugunak bestetik, eta beraz hemendik aurrerako puntu guztiak bilatzea garrantzitsua denez, gaurkoak ere urrearen pareko balio izango du. Bai, azkenean hemen partio importantea dira. Bueno, esan dozu moduan, hemen partio denak oso importantea dira, hemen dano gatoz irabaztera. Puntua berreskuratzeko Mailiren mikrofonoarekin arazoak ari gara izaten, eta beraz behar bada etxetik ez duzu entzungo, bien bitartean partida hasi da, Ainhoa Ruiz Infanteren sakearekin, eta lehendabizikoa lortu dute, Iratik eta biek, oso sakatzaile enak dira biak alabiak, nola Ainhoa ala Jera, eta saketik min egingo diote. Bikote biek elkarri, bigarren sakea, bigarren tanto orentxe jarri du sakearekin abian Ainhoa Ruiz Infantek, eta lehengo emaitza berbera eman dio bikote urdinari sake honek ere. 2 eta 8 aurretik beraz, Ruiz Infante eta Zabala markagailuan. Ez dugu aipatu, baina epaile lanetan Bizkaiko Pilota Federazioko Juanjo Amundarainek diardu. Eta orain badirudi mikrofonoarekin arazoak konpondu ditugula, Maile. Bai, esan dozu moduan, bari, ora mikrofonakin arazoak eduki ditugu, baina, bueno, ja konpondu ditugu.
Partidako lehenengo piloteoa ikusten ari gara. Jera sartu da botearen ostean atzera. Irati bostet erditik. Jera berriz ere. Moztu, txoste egin dio pilotak Ainoari, baina ez du ekartzeko aparteko eragozpenik izan. Iratik hau ere jaso, eta horrengoan Jerak izango du. Tantoa bukatzeko aukera, kantxaren erdire, Irati abiatu da eta jaso, eta gainera bota dio pilota Jerari. Ainoak horrengoan ezkerrez atzera, eta laurdenetik moldatu da Naroa, gaizto jarri, Iratik hiru terditik jaso. Jerak atzera, eta bost terditik Iratik jaso. Aukerako horrengoan Leizarrarentzat, txokoan deja da, eta tanto, bat eta bi. Hau izan da partidako lehendabiziko piloteoa, eta aurrean bi aurrelariak ikusi ditugu, tantoa amaitu guran, eta azkenean Jerak amaitu du ordeja da Polito horren bitartez, Maile. Bai, tanto Polita lau pelotan eskuti, baina bueno, azkenean aurrean Jera badakigu nola jokatzen da ben, eta bueno, oso ondo botatako dejada izan da, eta bueno, gorrientzat tanto, eta bueno, ikusi beharko da pelota honekin ba, Jera zelako sakea egiten ditu, ze sakatzaile oso ona da, eta bueno, aber nola moldatzen dian. Elkarren segidan bi sartu ditu, bi sake sartu ditu Ainoak, eta Jera ere oso jaioa da sakeetan, eta pilota biziarekin min egiteko aukera izango du. Otxandiarrak bezala Leitzarrak ere. Partidako lehendabiziko sakea berarentzat, gaizto, 6. kuadrotik Iratik eramaterik izan ez duena, sake gaiztoa, Jeraren lehenengoa. Bai, komentagun moduan Jera oso sakatzaile oso ona da, eta horre paretan oso ondo itxasitako sakea izan da, eta Iratik ezin izan dago eraman. Berriz ere bat hor, sakera Jera, bina markagailuan. Irten egin da ezker paretatik, eta eskumazondo jaso du Iratik. Naroak atzera, lauterditik Iratik jaso. Jerak berriz ere jokoa atze aldera kargatu. Naroa sartuko da ezkerrez. Barruan izan da pilota doidoi, azkenengo lautzar arte. Aprobetxatu gura izan du kolpea Zestoarrak, eta baleko izan da pilotaka da hori. Jerak ere atzera. Eskuinez besoa luza egin da Iratik eraman, oraingoan aukerakoa izango du Ainoak, txokoan pilota utzi, Jerak jaso, bien tartera frontisar dira luze, Ainoak ostean Naroak ekarri eta Iratik zabal alderantz. Bideratu du jokoa. Ainoak aukera berriz ere. Bien tartera, Jera sartu da. Naroari laguntzearren, baina bere burua lurrera bota du ere. Ezin izan du eraman. 3 eta 2. Bai, ondo tanto Polita Ainoan eskuti, no? Ainoa be aurrean bizi mugitzen da pelota, eta tanto honetan oso ondo mugitu da pelota, kortadaz eta atzera inez, eta velozia ematen, eta bueno, ba horre naiz eta Naroa atzetik eskatu, ba Jera sartua, eta bueno, 3. tantoa urdinentzat, eta bueno, Ainoa sakera. Eta pilotalekuak ikusi dugu, tokiren batzuetan bote arraro xamarra pilotalekuan ikusi dugu, toki batzuetan bote arraro xamarra egiten duela, eta behar bada koska hori bilatzera ere joan daitezke. Lau pilotariak batzuetan geratu egiten da pilota, eta kaso hori bilatzea ere izango da partidako gakoetako bat. Bai, azkenean pelotaiak hori tantoa bukatza juten dira, eta bueno, ikusi hau frontoia ba, bueno, batzuetan pelota ba, bueno, bote arraroak egiten dituela. Ba, bueno, lau pilotaiak oso ondo ari dira partioa zera honetan, eta bueno, aberre holan segitze duten. 4 eta 2, markagailuan, 4. ere sakearen bitartez etorri da. Saketik zuzenean lortu baitute tantoa, Ainoak eta Iratik. Jerak atzera, bostetik eraman, ezkerrez Lizartzarrak. Txokoan barrena luze, makurtuta Iratik altxa. Jerak moztu, Ainoak jaso.
Eta Naroak zabalera, barruan da pilota, kontrakantxatik bildu. Ainoak frontik dira orain Naroak. Ongi moldatu da hor Irati Zabala. Hiru tarditik luze berriz ere. Era atzerantz dator eta bera sartu da. Jokoa atzera bidaltzeko eta azkenerako Iratik eramaterik ez, 3 eta 4. Bai, jera azkenean pelota jotzen da benean bizi irtetze zaio eskutik. Eta, bueno, orain honetan ondo jokatu da, pelota atzera bota du eskerpaetara. Eta, bueno, Iratik esen izan da beraman. Eta gainera sartu behar duenean garbi ikusten du aukera eta kasu honetan ere ez du barkatu. Baina irakurketa kontuak ere bikain egiten ditu jerak, aukera duenean beldurri gabe egiten dio eraso jokaldiari eta aurrekoan ere bete-betean asmatu du. Pilota atze aldera kargatzean. Beste tanto bat jokoan, dejada egin nahi izan du, baina azpi-azpitik tira behar izan dio pilotari kolpea. Eta etzen aukerarik garbiena apika eta horregatik joan zaio. Txapazpira oso dejada gileuna dela goiera, besteak beste. Bai, asko gustatzagako hiera jor aurrian pelota mugitza, no? Baina nik uste dut horre pelota bebetik hartua bela eta oso zaila zela, baina bueno, seguramente partioan segingo dutela. Onjo partio luzia espero da, así que a ber nola joaten da partida mendik aurrea. Halako jokaldiak izaten dute, zailtasun tekniko erantsi bat, azpi-azpitik sartu behar izatea. Alegia eta kasu horretan ezin izan du, jerak dejada nahi bezala egin. Atzelarien arteko jokoa ikusi dugu tanto honetan, luze ibili dute biek pilota eta azkenean Naro Agirreri gora joan zaio. Eta beste tanto bat urdinez ari direnentzat, 6 eta 3. Bai, orain urdinak igual hobeto ikusten ditugu, no? Partidua nik uste lasai sartu diala, konzentrauta. Eta gorriak berriz, bueno, jera aurrian igual asmatzaia, baina Naroa igual atzian igual pixkat urduri xamarreo sartu da. Baina, seguramente segingo dutela. Así que, bueno, orain Ainoa sakea eta ikusiko dugu. Sake gaiztoa, bebetik eraman. Naroak, hien tartera luze hau ere gaizto doakio Naroari, baina jaso. Ainoak ireki, jerak karri ezkerrez. Azken unen arte itxaron behar izan dio hor pilotari Iratik eta horrek gaizto arazi du. Jerak aukera garbia izan du orain, baina berriz ere jokoa atzera kargatzea deliberatu du. Eta kaso partida honetan ikusiko dugun estrategia, bibikotek erabiliko duten estrategia atzelaria kargatzea izango da. Aurrean aukera garbia duten une guztietan sartuko direlako erasora beldurri gabe, jera naiz Ainoa. Bai, ikusten da Ainoa eta hiera bi pelotari oso indartsuak ero diala, pelota bizi-bizi mugitzen dutela, eskutik oso ondo irtetzen zaiela, eta nik uste bikoten estrategia atzean izaten ari dela, no? Bi atzelariak kargau, eta gero aurrelariak aurrian daukena bukatzeko, bukatu. Toki txarrera doa pilota hori, eraman. Hala eta guztiz ere Naroa Agirrek oraingoan ireki. Ainoak jerak jaso, txikitu egin du pilota, baina gertu zen Naroa eta jaso egin du beste dejada bat. Eta honek tanto eman dio bigote urdinari. Aurrealdean jokoan hasten ikusi dugu. Lehendabiziko bolearekin aurrena. Eta ondoren goñakoarekin Ainoa Ruiz de Infante. Eta azkenean tantoa biek lortu dute. 7 eta 3 oso tanto polita, luzea eta azkenean Ainoak ezin hobeto biribildua. Bai, oso tanto polita, no? Ainoa aurrean hor pelota mugitzen oso ondo ibili da alde batea bestera. Pelotari oso bizkorra da, pelotai velozia ematen diona. Eta hor ikusia Ainoak indaben tantoa, oso polita hor aurrean tikitaka hori mantentzen. Gorriek ere euren defentsa erakutsi dute, baina Ainoa aurrean oso peligrosa da eta oso ondo indago tanto izan da Ainoa eskutik. Pilota txikitzera joan den hartan bazirudien tanto egin behar zuela, baina ernez egoen Naroa eta jaso ahal izan du
Naiz eta ondorengo dejadarekin ez erregiterik izan ez. 7 eta 3 markagailuan eta beste 15 bat dago jokoan Zeberioko Zubialde pilotalekuan. Ainoak zabalera indartsu eta bizi. Gorputzera zetorki onjerari baina arazorik gabe eraman du. Eta berriz ere atzelarien arteko lehia. Jerak sartzerik ez, pilota pasatzen ikusi behar eta Naroak lauterdi bostetik ondo atzeratu du. Iturriagak atzera, kontrapausoan Iratik jaso. Jerak ireki barruan da, kontrakantxatik bildu eta kontraerasoari ekin dio. Ainoak eta gero dejada hartara. Ez da iritsi, Irati Zabala, hortxe duzu tantoaren errepika. Dejada gaiztoa zen, baina are gaiztoago jarri du. Txokoan bertan eta jokaldi mota beraren bitartez, Jerak ere. Bai, oso tanto polita aian eskuti, no? Horre aurrean tikitaka ibilia bi aurrelaria, gatzelaria gatzan sendo, baina hor Jerak ez du barkatu, horre garbi ikusi du dejada, eta bueno, Irati naiz eta heldu txapa azpiagun zaio. Eta etzen bat ere erraza dejada egitea, Ainoak berak beste dejada batekin, erantzun diolako erasoan, baina erasotik erasora pasatzeko lehen esan dugun legez ez du bat ere beldurrik, eta aukera garbi ikusten duenean horretara doa Jera. Eta orain ere dotore asmatu du. Bai, Jera bakigu zelako pelotaia oso trebea, asko arriesgatzen duena, eta bueno, horre esen erresa dejada egitea, ze azkenean Ainoan dejada hori efektuak zetorren, baina bueno, Jerak oso ondo baliatu dau, eta oso Jeran eskuti tanto polita. Eta sake gaizto orain ere, sakez baditu amaitutako tanto bi, makurtu egin da Irati, baina ez inaltxa. Bai, sake ona Jeran eskuti, no? Horre eskerparetan hemen 6 inguruan pixu handia hartzen du pilotak, eta bueno, Iratik naiz eta makurtu, ezin izan dago eraman pelota hori. Bi tantora jarri dira, Leitzarra eta Zestoarra. Atera du sakea, Iturriagak hau ere gaizto, eta lehengo tantoaren emaitza berberarekin, 5. 6. jauzia egin dute markagailuan Jerak eta Naroak 6 eta 7. Bai, beste sakeon baian eskuti, no? Horre, bakigu Jera oso sakatzei ona dela, eta hemen azkenean karga handi hartzen du batzean, eta bueno, oin egin dituen bizakeak oso nahi izan dira, eta bueno, aber nola di joan partida, baina bueno, nik uste gorriak orain 6 eta 7 hori, partiduan sartu diala poliki, eta nik uste hemendik aurrea partido gogorra izango dela. Hau hasi besterik ez da egin, partida luzea, partidari zati luzea geratzen zaio oraindik ere, eta gogorra izango dela ematen du, eta orain arteko tantoetako batzuk alakoak izan dira, gogorrak eta pilotaka da asko jo behar izan dituztenak, eta horrek guztiak eta aurretik dutenak nekea baizik eragingo ez dien arren ikuste inorkeztu dela Amore erraz emango. Berdinketarako aukera dute oraingoan 6 eta 7koarekin Jerak eta Naroak, bi tanto aurretik jartzea helburu Ainoarentzat eta Iratirentzat. Jerari sardaden agindu dio Oiuka. Naroak zilipurtik ibili da lurrean Irati, baina elkar behar bezala ulertu dute Ainoak eta biek. Bizkaitarrak joan behar izan du Gipuzkoarraren tokia estaltzera atzera, eta aurrealdean eta txokoaren inguruan geratu da zulorik nabarmenena, eta dejadarekin pilota horrantz botata. Ez du alferrik galdu, etorri zaion aukera polita Jera Iturriagak, eta beste tanto bat lortuta partida honetako bigarren berdinketa ezarri dute markagailuan, Zazpina. Bai, oso ongi botatako dejada esan daian eskuti, no? Jera azkenean dejadekin oso trebea da, ikusten da partio guztietan, eta bueno, hor txapainan ondo botatakoa, eta bueno,
oso tanto polita ian eskutik. Eta orain arte aipagarria ere bada, 7 tanto lortu dituzte gorriek eta 7 ala eta guztiak, 7 ala 7 Jerak egindakoak izan dira. Dejadaz eta Sakez Iruna eta 7. eta azkena atzean galdutako batekin da, baina oso zenbaki borobil eta onak uzten ari da gaurko partida honetan. Normala ere baden bezala Jera Iturriaga. Eta ez din esan dezakegu orain arte urdinak gaizki ari direnik, baina Jera dira behar bada aurrealdean diferentzia apur bat markatzen. Bai, Jera gaurian diferentzia asko markatzen dau, no? Oso ondo mugitzen du pelota, oso ondo astintzen dau. Eta, bueno, ikusten ari da, no? Jera aurrian, ba, bueno, pelota ongi ari dela mugitzen, eta, bueno, gero be Naroa atzean oso ondo ari da pelota eusten, pelota astitzen. Baina, bueno, azkenean partidua orainik 22 ez da bukatzen, eta 7 joazte, eta ikusiko da hemendik aurrera nola juten da partidua, baina oingoz partio gogorra espero da. Eta bide luzea geratzen zaienez partida nik uste gogorra izango dela 22. tantor arte. Eta orain arte ikusten ari garrenaren arabera aukera garbi bakarra izan du Ainhoa Ruiz de Infantek eta partidaren lehen zati honetan desaktibatuta daukate, erabat jokotik. Ainhoa. Bai, ikusten da gorrien jokua atzean dagoela, Irati kargatzaz, Ainhoa sartzen da bakoitzan aurrian edozer gauza egin aldau, eta en cambio urdinen estrategia be Naroa kargatzatzean Jera ebitatzeko, no? Baina, bueno, hori nik uste gorriak oso ondo ari diala, urdinak en cambio igual kostatzen ari zaiela, baina, bueno, partioan segin badabe, partioa ondo gogorra ari izaten, así que segin beharko dabe. Atzean jarri du, atzean pilota jarrita lortu 8. bikote gorriak eta 9. Saketik etorri zaie, 9 eta 7 pilotalekuaren markagailuarekin arazoak izan ditugu, baina bueltatu da. Ona markagailua bera ere, 9 eta 7 markagailuan eta beste sake hon bat oraingoan Jerak atzera ere. Bai, nik uste eramateko zoak jasala, baina nik uste Irati gainera etorri zaiola pixka pelotia eta esen izan da bela eraman. Beste tanto bat hemen jokoan. Irati sartuko da orain, bien tartera, pilota gaizto, jarri dio Naroari, baina Zestoarrak ondo eroan du. Eta bengoan aukerakoa, izan lezake Ainhoak zabalaldera. Bertaraino joan eta ongi moldatu da Naroa. Berriz ere, atzelaria sartuko da eta oraingoan aukerakoa etorri zaio Txandiarrari, ireki. Kantxaren erdialdean beste dejada bat, baina hau ere jaso du Naroa Agirrek. Eta azkenean berak gorputzera bidali dio, Jerak bidali dio gorputzera Iratiri prest dagoen, baina azkenean txostak gaizki jotzea eragin dio eta gainean izan bada ere botea kontrakantxan egin du pilotaka da horrek, 10 eta 7. Bai, oso tanto polita, no? Hor Ainhoak zabalean oso ondo botatako dejada izan da, Jerak oso ongi eutxi jo eta gero hori, Naroa be oso ondo ibilia defentsan. Eta, bueno, Irati joan zaio kanpora, eta, bueno, nik uste dute bibikoteak oso ondo ari diala, defentsa ona erakusten eta atakean asmatzen. Eta, bueno, gorriak nik uste dut hain urdina baino hobekiago ari diala. Baina, bueno, ikusi beharko da nola joan parteak, ze hemen azkenean fisiko haue asko eragiten dau partio horretan. Eta, bueno, hain beste dejada bat, no? Jerak ikusia dejadekin oso trebia dela, hor txapa gainean izan da eta tanto bikaina Jeran eskutik. Ainhoak lehenengo eraso egin dio Jerari eta Jerak dejadarekin odolkiak ordainetan eman dizkio. Ainhoari
Eta 11. lortu dute Naroak eta biek, eta lau tantoko zuloa zabalduta. Partida lehendabiziko biderrez geratzea erabaki dute Iratik eta Ainoak. Botillero ere etorri zaie aulkira. Anton Ainoaren aita da Botillero lanetan. Haren aginduak entzuten ari dira Alaba eta Irati Zabala. Eta behar bada partida eteteko une hona dau. Lau tanto aurretik dira markagailuan Jera eta Naroa. Apurka sentsazioak ere hobeak izango dituzte gorriz ari direnek. Eta apur bat tranquiltzeko eta partida eteteko ez da garaitxarra hau, Maile. Ez, ongi eskatutako denbora izan da, no? Urdinen partetik. Ikusi gabe, Jera eta Naroa gorriak momentu oso honean darela, dena ari zaiela ateratzen eta ongi eskatutako denbora, pixka partida eteteko. Eta, bueno, ikusiko hemendik aurrera nola dijoan partidua. Zintzurra freskatu Jerak eta badatoz lau pilotariak kantxara. Jera ere sartu da kantxara. Eta instant batetik bestera. Berrekingo diote hemen jokoari. Jera sake ateratzera abiatzen ari da eta. Pilotari pumpa eragin eta jarri du beste tanto bat martxan. Partidalen bigarren erdian sartu dira eurak eta lehen erdia oraindik osatu gabe dute Ainoak eta Iratik. Baina nola nahi ere den partidaren zatirik luzeena geratzen da aurretik eta luzeena ez ezik zaiena ere izaten da batzuetan partidari amaiera ematea partida istea eta oraindik ere hemen ez dago ez zer erabakita. Ez, partida oraindik 22ko bida luzea da. Hemen partio gorra dainean fizikoak asko lantzen da eta fizikoak bere eragin handia dauka. Eta, bueno, oin nik uste dute Ainoa arriesgatzen saiatu ala eta, bueno, txapa bera jun saiola. Eta, bueno, beste tantoa gorren eskutik eta, bueno, nik esango negan gorriak oso komoda ikuste ditutela. Jera hurrian oso komoda tantoa mugitzen eta Naroa atzean oso ongi laguntzen eta urdinak nik uste dute erreakzio bat behar dutela partida aurrea ateatzeko. Ondo ari dira gorriak, Jera eta Naroa behar bada partidaren hasieran ez dira ondo sartu, baina partida aurrera joan ala hasi dira, sentsazio onak pilatzen eta bestelako zantzu bat, bestelako itxura bat ematen eta orain dira euren unerik onenean jokoz behintzat. Eta aurrekoan ezen aukera txarra dejadaz tanto egiten alegintzeko erritmo aldaketa bortitz baten bitartez tanto egiten saiatzeko txapara joan zaio Ainoari eta oraingoan ere sakearen ostean izan du Jerak tantoa bukatzeko aukera eta oraingoan ere ez du barkatu nahi izan. Ez, bueno, hor eskarakin saiatua jotzen Irati, nik uste dut eramateko pelota zela, baina bera jun zaio, ez dakit igual fizikoak igual eragina izan da ben edo, baina, bueno, azkenean hemen asmatu egin behar duzu, Jera oso ondo ari da pelota astintzen eta pelota ongi mugitzen eta Naroatzean bikain hori laguntzen eta, bueno, urdinak tantoa behar dute partida pixka berdintzeko aurrea eta atzeko eta, bueno, ikusiko. Zabalera etorri zaio pilota Naroari, baina jaso txokoan luze ipini du gero Ainoak pilota, bien tartera. Jerak eraman, azkenean eskuz aldatu du hor kolpaketa Iratik, gainera ere esango nuke tortzen hasia ote zitzaion, ezkerrez jo nahi izan du azkenean eskumaz jo behar izan du, baina ez du ganoraz jo, eta azkenerako 14garrena lortu dute Jerak eta Naroak eta gorriak badoa apurka, markagailuan aurreraka, eta 22garrenerako bide laburragoa geratzen zaie haiei. Eta tantoa behar dute, bai ez dauk esan duzun moduan Ainoak eta Iratik sentsazioak berreskuratu eta partida aldatzen has daitezen. Bai, zu esan duzun moduan, azkenean gorriak oso ondo ari dira kantxan eta urdinak enkambio igual pixkat tantoa behar dutela pixkat partidua aldatzeko
Eta, bueno, horre txosta egin dio eta igual iratik eskerak egin nahi izan jo, baina azkenengo momentuan aldatu behar izan dago eta ezin izan dago eraman. Eta hemen berriz ere lehen aipatu duguna, aipatuko dut, pilotak zenbaitetan geratzeko joera agertzen du pilotaleku honetan, pilotalekuaren beraren ezaugarriak direla eta beti ere, baina horretara badirudi ondo ohituak direla lau pilotariak. Gera sartuko da jokoan, Sancharen erdira, baina berriz ere iratik kargatu eta berari gainera, pilota gainera bota nahian. Hiru tertitik azera eta ezkerrera, iratik Naroak jaso. Luze Ainoak, Naroak jaso, berriz ere iratik sartu da jokoan. Gera katzera, iratik ere luze, eta gerri-gerrian jotako pilotaka da, atzean ipini du gero. Naroa Agirrek, aukerako Aierak, gaiztotu egin zaio, azken unen arte itxaroteagatik, txoko anteja da Ainoak, Gera altxa, eta oraingoan, berriz ere, Ainoa sartu da jokoan, Naroak atzera, gaiztotu egingo zaio iratiri, baina ondo eroan du. Txoko anteja da ezkerrez, Ainoak, beste aukera garbi bat, jokaldi bera, Naroak eraman, oraingoan atzera, toki zaldatuta dira Iturriaga eta Agirre, Zabalera orain, inorretzen tokira Ainoak, tantoa lortzeko, 8 eta 14 behar zuten tanto hau, kosta zaie lortzea, gorriak defentsa oso sendo ari direlako egiten gaur ere, baina zuloak aurkitu eta zuloak bilatu eta aurkitutakoan tantoa lortu dute. Ainoak eta iratik eta 8. egitearekin batera, berriz ere sakea berreskuratu du oso ezaugarri garrantzitsua Ainoaren jokoan sakea eta hemendik aurrera sakea lagunduela minek egin diezaiekeen aurkariei. Bai, oso tanto polita izan da, no? Ikusia, bueno, gorriak defentsa oso nari diela erakusten, eta, bueno, urdinak tanto behar zuten, partioan berrio sartzeko, eta, bueno, oin ikusiko da berrio Ainoa sakera, ze oso sakatzaile oso da, eta, bueno, ikusiko partioa nola juten dan, ze urdinak hori erreakzioa behar zuten partioa hau pixkat aurrera eta atzeko. Ainoak txokoan utzi du, baina indarrik gabe iritsi egin da Naroa, gero gainera eta Zabalera bideratu dio pilota Ainoari, eta harineketan kontrakantxaren ingurura etorri bada ere biltzerik ez du izan. Otxandiarrak 15 eta 8 eta beste tanto bat gorrientzat eta boladatxorik egin ezin Ainoak eta iratik oraingoz. Ez, Naroak oso ongi ikusi hau zuloa hor Zabalean eta Naroa oso treba daulako tantoak egiten, Zabala oso libre zegoan eta oso ongi botatako kortada izan da, eta bueno, Ainoa justu xamar heldua eta ezin izan dago eraman. Animoak eman dizkio Ainoak iratiri, ez dute bururik makurtu behar, oraindik ere bide luzea geratzen da 22. bitarte, eta lanean eta jokoan jarraitzea besterik ez zaie geratzen. 15 eta 8 markagailuan berriz ere sakea berreskuratu du Gera Iturriaga aurrelari Leitzarrak, eta sakea hartuta berriz ere 15-etik 16 egin gura dute. Aurrelari Nafarrak eta atzelari Gipuzkoarrak. Txokoan barrena luze Gerak, iratik eraman ezkerrez, berriz ere erasorako aukera garbia dejadarekin orain, baina iritsi bada ere beste dejada bat, beste jokaldi bat, kontraerasorako jokaldi bat egiteko denborari gaztio eman Ainoari, pilota mozten alegin du dela esango nuke, baina txapara joan zaio eta askotan txapak zio laguntzen atzedi doanari. Bai, bueno, Gerak
oso ondo ikusi hauzula zabalean, baina, bueno, Ainhoa errex heldua, eta nik uste kontrarazoa nahi zabala egitea Ainhoak berrio dejada bizkor batekin, baina, bueno, txapara juntzaio, eta, bueno, gorrien beste tanto bat, nik uste dute alde handia dagoela, baina, bueno, oraindik partidua 22 ez dela bukatzen, eta nik seguramente urdinak segingo dutela, baina, bueno, gorriak oso eroso ikusten ditut, eta, bueno, urdinak tantoa behar dute partidua bizkat sartzeko, eta, bueno, ikusiko nola joan azkeneko partiduarena. Barruan da, Jeraren ezker zeharra, Ainhoak bildu eta Jerak jaso, zabalean dejada indartxu iratik, gero Ainhoa gatzera eta zabalaldera, ongi moldatu da alere. Naroa. Berriz ere dejadarekin ahalegindu da, tantoa bukatzen Ainhoa, baina hau txapazpira joan zaio, ez tabil zorteko, dejadekin eta txapazpiarekin Ainhoa 17 eta 8 markagailuan, eta ez dakit ez ote luketen garaia berriz ere bigarrenez partida geratzeko. Bai, nik uste dut Ainhoa esaiola ari ateratzen nahi daben joku hori, asko gustatzen zaio aurrean hor dejadak eta egitea, baina, bueno, gaur egia esan, ez da izaten bere eguna, baina, bueno, segitza tokatzen da bakarrik, eta bueno, hemendik aurrera azkenengo tantoetan, berre lortzen daben tanto bat egitea. Sake zital bat orain Jerak, 18 eta 8, eta askotan gainera Jera aurrean duzula, zeure lana ateratzen ez zaizu, desesperora eramaten zaitu horrek, edo eraman zaitzak behintzat. Bai, azkenan Jera aurrean asko ari danean asmatzen, bere eguna daukanean oso zaila tanto itia eta oso zaila partida aurrea eta no? Ikusten da Jera gaur oso ondo ari dela, Naroa ere atzean oso txukuna ari dela bere lan egiten, eta, bueno, ikusia beste sake baian eskutik, eskerran oso ondo eskero pareta hori bilatzen, eta, bueno, 18 eta 8, azken txampan ari sartzen, eta, bueno, urdinak euren lana behintzat bizkat txukuna egiten duten eta gehiago asmatzen duten. Tanto boladatxoa erreakzioa oraintxe behar dute. Denbora gehiagori itxaron beharrik gabe Ainhoak eta iratik, Ormabikoa Ainhoak iritsi eginda pilotara. Naroa Agirre, baina azkenean jotzeko betarik gaztio eman, eta 9. lortuta berriz ere sakea alde. Ainhoak eta iratik, eta orain sakearekin nahita nahi ez asmatu behar du. Bizkaitarrak, Otxandiarrak. Bai, nik uste tanto hau behar zutela urdinek erreakzionatzeko, oso bi pareta hona izan da Ainhoan eskutik, Naroa hor zegoen, baina eman dion efektuarekin ezin izan da heldu, eta, bueno, oin ikusi beharko da pelota aldaketakin zela moldatzen dian 4 pilotaiak, eta ikusiko oin Ainhoa sakeakin pixkat asmatzen daben eta mina egiten daben. Orain arteko 35 minutuetan pilota bakarra erabili dute. Hauxe izango da epailearen saskian daudenetatik kantxaratuko duten bigarrena, pilota berriga, eta beraz, ea bada zer nolako ezaugarriak agertzen dituen honek, pilota bizia izango dela pentsatzen dugu. Ainhoari sakearekin, Ainhoak sakez ematen dion gatzarekin, komeni bailitzaieke pilota bizi bat. Bai, azkenan Ainhoa oso sakatzaile trebea da, pelotai eman egiten dio, eta hori, oin sake oso nahi izan dabean eskutik hor, nik uste dute hor paretan asko gelituela pelota eta Naroak izan dabela eraman. 10 eta 18 eta hemen markagailu horrekin arazoak ari dira izaten antolatzaileak, berriz ere piztu dira markagailuaren argi gorriak, eta xelebre dabil markagailua bera ere zenbait unetan. Eta tira, hemen Oinaz Bengoetxeak egiten zuen moduan, txokotik gale egindu da. Ainhoa sakatzen. Sake bueltan dejada, baina erne zegoen aurrealdean Jera moztu, txoste egin dio pilotak Naroari, eta zesto barrak eramaterik ez.
11 eta 18, eta apurka badoaz aurrera, eta ari dira urdinak euren jokoa egiten, Ainoa aukera duenetan ari da sartzen, eta eraso kordiardu aurreko kuadroetako joko horretan, eta horixe behar dute urdinek Ainoaren jokoak funtzionatzea baita. Ainoaren jokoa funtzionatzea baita, urdinentzako giltzarri halakoetan, eta berriz ere ikusten ari gara txokotik abiatuko dela sakera. Bai, azkenan urdinak behar zuten erreakzioa, no? Partian berriro sartzeko. Eta, bueno, ikusten ari gara pelota aldaketakin Ainoa minari dela egiten. Baina, bueno, sakea zabalea bota du, asko arrisgatu du eta kanpoa gunzaio, eta, bueno, momentu txarreko akatsa, no? Lehen ezkerparetan barren atera du luze, oraingoan txokotik zabalera jotzea erabaki du, baina kontrakantxara joan zaio, kanpora, eta beraz 19. lortu dute Iturriagak eta Agirrek, eta garaitxarreko akatsa izan da Maili zeuk aipatu duzun moduan, inoiz ez da une aproposa akatsa egiteko, baina are gutxiago aurkariak 22. tandotik aingartu direnean hiru besterik ez dituzte behar. Jerak eta Naroak eta aukera gehiago ematen dio horrek bikote gorriari gaurko partida irabazi eta sailkapeneko 4. puntua pilatzeko. Eta okerrez fanago eta buruz ari naizenez izan nezake akatsen bat, 2. luke. 3. luke barka, bikote urdinak 3. postuan dira. Eta beraz, partida hau irabaziko balute, sailkapenaren buru-buruan jarraituko lukete. Jerak eta Naroak, eta emanaldiaren hasieran aipatu dugunaren bidetik, hemen puntu bakoitzak garrantzi ikaragarria du, sailkapen fasea laburragoa delako, beste txapelketa batzuetan baino. Bai, azkenan puntua lortza denontza da importanta, no? Baina, bueno, puntua lortzeko jogatu egin behar duzu, eta azkenean irabazteko asko jogatu behar duzu kantxan. Eta, bueno, ikusten da oin 19 eta 11koan, bueno, oin Ainoak oso ongi aresgatutako pelota izan da, zabaleti zabalea. Eta, bueno, ikusi beharko da, no? Oin Ainoak bota da ben zabalerako mosketa hori oso nahi izan dela, eta, bueno, kanpoan izan dela eman dute. Así que, bueno, gorrientzat beste tanto bat, eta, bueno, nik uste dut igual partidua pixkat puskatu dela. Ainoa ikusten du pixka desesperauta, azkenean normala baino gehiago faiatzen. Baina, bueno, azkenean partida hemen 22 da bukatzen eta segitza tokatzen da bakarrik. Eta nik uste mendik aurrera Ainoak aukera guztietan sartu beharko duela erasora. Nahitan nahi ez asmatzera derrigortuta dago, baina presiopean jokatzen ari zarenean ez da erreza. Bete-betean asmatzea eta horrek noski presioa dakarkio pilotariari. Orain ordea Bejadarekin tanto polita lortu du, 12 eta 20, eta berriz ere sakea berreskuratuko dute urdinez ari direnek. Bai, oso ongi mugitu hau Ainoak pelota hemen, no? Azkenean Dejadekin eta min asko egiten du, eta, bueno, oin txapa goian justu xamar botatako Dejada, eta, bueno, jera hor zegoan, baina ezin izan da hau eraman. 12 eta 20, badator berriz ere sakera Ainoa Ruiz de Infante. Unpa eragin dio pilotari eta sake gaiztoa jarri du, ez da iritsi. Eta hartara ez da iritsi, Naroa Agirre sake zitala izan da benetan. Motz-motzean eta azpitik aterea, eta urruti zegoen Naroa, eta iristeko tarterik ez dio eman. Bai, oso sake hona Ainoan eskuti, no? Bizi irte zaio eskuti pelota, eta hor eskerparetara oso ondo baztertuta izan da, eta hori Naroa atzian zegoen, eta, bueno, justu xamar heldua eta ezin izan da hau eraman. Jerak adina tanto bukatu ditu, Ainoak saketik ere bosena dituzte hala egindakoak, eta orain ere sakearen ostean Bejadarekin hala egindu da, tantoa lortzen
Gainean izan da, baina botea nabarmen joan da. Frontoiaren mugetatik eta 21 garrenera iritsi dira. Jera eta Naroa, eta ez dakit hor zer esan dien epaileak pilotariei, pilotaren bat erretiratzeko edo eskatuko zien Juanjo Amundarainek, baina berriz ere bat orsakera Jera Iturriaga, atera du bere gaurko azken sakea, aurrelari Leitzarrak. Txokoko dejada orain eta beste dejada batekin erantzun nahi izan dio Ainoak, baina txapazpira joan zaionez, amaitu da partida, 22 eta 13, eta garaipen garbia, eta inolako aitzakiarik gabeko lortu dute Jerak eta Naroak. Bai, oso garaipen ona Gorrien eskuti, nik uste partio oso txukuna eta ona egin dutela bi kategoria, Jera aurrean oso ondo pelota mugitzen eta oso ondo pelota atzeatzen, eta Naroa atzean oso ongi eusten pelotai, pelotai astintzen, eta nik uste dut bikote oso sendoa asatutela Gorriak, eta urdinak igual espeonean baino faio gehiago egin dutela, no? Baina, bueno, baki bikote urdina animo bingo dela, eta, bueno, zorionak eman Jera eta Naroai, eta animo Ainoa eta Irati. Zorionak irabazlei, eta animo ugari galtzaiei, eta elkarrizketetarako seta atondu dutenez, goazen haien berbak biltzera. Aurrena garaileak izango ditugu gure setean, eta gero galtzaileak harrapatzeko aukera ere izango dugunez, ea zer dioten partida honetako lau pilotariek, lau protagonistek. Hogeita bi eta 13 neskak garaipen garbia lortu duzue. Bueno, garbia ez dakit, kostatakoare bai, asko mandula pelota egin, desberdinekin igual pilota asko ateratzen zen guretik eta karagarri ematea zen gure helburue hor, Ainoa joku kanpo uzteko eta nik uste lortu nula. Partidaren hasieran Jera utzi duzue bereziki jokoz kanpo, Ainoa. Bai, eta horretean partidutik ez. Betirik arreztu du, alare lan hau pinto horrezte berri den pilota asko atera du. Baina, bueno, eraso atze biena pilota lekutza. Eta jauzten horretan ikuste gaur, zeratek bentsatzen. Eta atzean ere, Naroa atzean ere sendo ikusi zaitugu, bat ere pitzadurari gabe. Bueno, nik uste hor sakiakin, pelota hauekin Ainoak dakan sakiakin kiston bina egite zigula. Da alde hortatik, bueno, sufrin dut, baina gero peloteguan ziar regila esan Jerak asko laguntze zian, da, bueno, hola, bastante komoda ebilena izatzean. Eta laugarrena lortuta, sailkapen buruan izango zarete. Bai, hori da, laugarren puntua, ja nik uste finalian gaudela, eta oso pozik. Bai, hori da ez, gure gaurko oso garrantzitsu ez zitaia sailkapen burutaia finalen gineu delako, guain bat galduta ere, besteke bat galduta baduelako, eta izaztezkeotaren pati hongo delako, así que utzat oso garrantzitsu ez. Eta txartel hori lortuta pozik izango zaretela, pentsatzen dut ez da, neskak? Bai, nik uste txapelketa oso politia egiten ari gala, lan asko ari gala egiten, igual markadorian aldia nabaria da, baina nik uste jokuan oso partida gogorrak ari gala jokatzen, da alde hortatik oso guztua. Ederki, eskerrik asko neskak eta zorionak berriz ere. Bale, zuri unai. Hau esek, bi garaien hitzak eta ez dakit galtzaileak ere hurbilduko zaizkigun, baina galtzaileak harrapatzerik ez dugu izango, Tormaili emanaldiari amaiera ematera, eta datuak haiek nik baino hobeto pilatu dituzte, finalean dira, Jera eta Naroa. Bai, merezimenduz, no? Nik uste txapelketa oso nahi dutela bai Naroa, bai Jerak, oso bigote sendoa osatzen dutela ikusi da, partio oso nahi gehinez, eta bueno, hori ikusi beharko da zein izangoan urrengo finalista, no? Azkoienen eta Elgetan geratzen zaizkio sailkapen faseari azkenengo bi partidak eta urrengo jaialdia
Azkoiengoa izango da, etzi, asteazkenarekin eta arratsaldeko 6-etatik aurrera, Azkoienen Natale Aranburuk eta Maite Ruiz de Larramendik jokatuko dute Andre Aldaregiaren eta Leire Galeanoren aurka, ondoren ostegun arratsaldean Kasedan izango da lehiaz kanpoko festetako jaialdi bat, eta horren ostean, honekin batera jokatzen ari den beste lehiak eta ere ari da, apurka azkenengo geltokiraino iristen, plazaz plaza txapelketak 2 partida besterik ez ditu falta, finalerdiak Domekan izango dira Etxaurin, eta lehendabizikoan Ruiz de Infantek eta Mujikak jokatuko dute Aldaregiaren eta Leire Galeanoren aurka, eta bigarrenean berriz Iturriaga eta Zabala ikusiko ditugu, Maili Barrokal eta Leire Osko aurkari dituztela, eta orain arteko guztiak ez bezala, finalerdiak eta finalerdia ez ezik Donostiako Trinitate plazan jokatuko den finala ere zuzenean ikusteko moduan izango zarete, finalerdiak igande goizean izango dira 11:00 aurrera, eta beraz pilotazaleak badaki non eta noiz dituen urrengo hitzorduak, baina luzera gabe Udara CaixaBank lehiaketaren azken aurreko jardunaldia etzi izango da Nafarroan Azkoienen Aranburu Ruiz de Larramendi Mujika Aldaregia Galeano partidarekin, eta beraz pilotazaleok asteazken arratsaldeko hitzordura arte agurtuko zaituztegu, plazar baduzue beraz Azkoienen bertatik bertara zuzenean ikusteko aukera, eta bestela jakin badakizue zein den partida zuzenean ikusteko bigarren eta azken bidea, beste bidea Ados Pilotaren YouTubeko kanalera zuzenean konektatu, eta bertatik partida zertan izanen den eta partidak zer emango duen bertatik bertara jarraitzea alegia. Eta hau esan da, honetan txutziko dugu gaurko emanaldia. Maili eskerrik asko gaur ere men laguntzaile lanetan aritzeagatik, eta pilotazaleak asteazken arratsaldera arte agurtuko ditugu. Besterik ez, Zeberiotik hausi izan da Udara CaixaBank lehiaketaren gaurko partidak eman duen guztia, urrengo hitzordua etzi Azkoienen ordura arte, arratsaldeon.